Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Eskerrik asko beste behin Bidebarrieta zientifikoaren hitzaldi solasaldi baten gurekin izateagatik. Ziklo hau Bidebarrietako liburutegiak eta Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedrak elkarlanean antolatzen dugu. Egunero sortzen dira elikadurari buruzko zalantza berriak, eta kasu askotan, gehien edatutako ideiak eta sinismenak ez dute oinarri zientifikorik. Adibidez, elikagai ekologikoak osasungarriagoak aldira, edo egia alda zukuek segundu gutxitan bitamina galtzen dituztela. Horretarako gaur, gurekin Iker Gomez Garcia biologoa daukagu. Bera, nutrigenomika eta nutrizio personalizatuan doktoratu aurreko ikertzailea da Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultatean. Hitzaldian, egungo eztabaidetako batzuk jorratu eta elikadurari eta nutrizioari buruzko hainbat mito faltsu argitu eta desmuntatuko ditu. Muchas gracias por acompañarnos una tarde más en Bidebarrieta Científica, un ciclo que organizamos de manera conjunta entre la Biblioteca de Bidebarrieta y la Cátedra de Cultura Científica de la Universidad del País Vasco. Quiero agradecer también al Área de Cultura del Ayuntamiento de Bilbao su apoyo para que podamos seguir celebrando este ciclo en este espacio tan emblemático. Esta tarde trataremos de aclarar algunas controversias y creencias en torno a la alimentación y la nutrición que carecen de respaldo científico. Por ejemplo, ¿son los alimentos ecológicos más saludables? ¿O es cierto que los zumos pierden las vitaminas a los pocos segundos de ser exprimidas? Para ello contamos con Iker Gómez García. Iker es biólogo e investigador predoctoral en nutrigenómica y nutrición personalizada en la Facultad de Farmacia de la Universidad del País Vasco. Durante la sesión abordará algunos de los debates más actuales y desmontará falsos mitos relacionados con la alimentación y la nutrición. Antes de dar paso, aprovecho para recordar que la conferencia será impartida íntegramente en euskera y aquellas personas que deseen tienen la traducción simultánea a castellano en los aparatos que están a la entrada de la sala. Eskerrik asko etortzeagatik eta Iker zurea da hitza. Vale, va. Uipa. Bueno, entzute zait ondo, bai? Vale. Bueno, arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak emaniko nizkioke, kultura zientifikoko katedrari, Ikerri, eta, etorri zeaten guztioi, hemen egoteko aukera emateagatik. Divulgazio zientifikoa batez ere euskeraz egiten giteagatik. Eta, gaur nator pixkat gizartean oroar nutrizioari eta elikadurari buruz ditugun mito edo sinesmenak pixkat komentatzen, ez? Hori buruz pixkat hitz egiten. Egia da, guaintxe bertan, nutrizioa biztanlek jendeak orokorren oso gertu sentitzen duen zientzia bada. Egunero jateko ohitura dakaulako, ez? Azken finean. Eta azkenen aplikagarritasun handiagoa ikusten diogulako horri. Baina mundua sinesmenez beteta dago. Eta oso garrantzitsua da jasotzen dugun informazioarekin kritikoak izatea eta beti ebidentzia zientifikoan oinarritza, ez? Ahaleginduko naiz modu oso errez eta argi batean azaltzen, baina dena den zehoz ez bada ulertzen, zarantzan bat dakazuela edo terminologiaren bat ez badezue kontrolatzen, altxaskoa lasai,
geldituko dugu eta elkar banatuko du denen artean, azkenen euskeraz batzutan horrelako terminologia, ez gaude hain ohituak horrelako terminologia menperatzen eta saiatuko geha denen artean argitzen. Tira, ekingo diogu orduan? Bai. A ber, erango pixkat, markat. Bale, lehenengo, elikagai, eko, bio eta kilometro zero. Ezagutzen dituzue horrelako etiketak? Ikusi dituzue inoiz horrelako etiketekin doazen elikagaiak? Eko, bio, organik, bai ez? Orokorren, ezagunak itez ezkigu. Bale, horrelako... A ber, doan. Ez dihoa, parkatu, Fallos del directo. Ai, jose gutxi ikusten da. Bueno, igual du. Barkatu. Olakoak askotan ez, elikagai, eko, bio, salgai ikus ditzakegu edo zein lekuntan ez, oaintxe bertan. Azkenen, elikagai hauek, orokorrean, jasangarritasunarekin, iraunkortasunarekin zer ikusia dute, eta baita ere, ekoizpenaren nolabaiteko kontrol batekin, ez? Eta, ze ustezue, baita ere, osasunarekin baduela zer ikusirik, olako elikagaiak orokorren kalitatezkoa dia, edo osasungarriagoa dia, hobea dia, ze ustezue? Bai ez, denetari ikusten dut hemendik. Bale. Ikusiko dugu. Bueno, Europar Batasuneko legediak sinonimotzat hartzen ditu bi termino hauek, eko eta bio. Behaientzat, iguala dira, etiketa eko eta bio antzeko elikagai bada. Eta etiketa edo zigilu hori lortzeko elikagai batek baldintza batzuk beretzen baldin baditu, orduan, zigilu hori aldiogu jarri ez. Zintzu dira baldintza horiek? Lehengo. Ezin dira izan genetikoki eraldatutako organismoak. Bigarrenik, ezin dira egon erradiazio ionizatzaileen eraginpean. Baitare, mugatua dago, ekoizpen hortan, elikagai edo produktu horren ekoizpenan, ze hormona eta antibiotiko ematen diogun, eta baitare mugatuta daude ez ongarri herbizida edo pestizida artifizial erabiltzen ditugun. Horrek ez du esan nahi, elikagai eko edo biologiko batek ez duela inungo herbizida, insektizida edo pestizidarik. Baizik eta elikagai horren ekoizpenean erabili diren pestizidak, mugatuak daudela, ezakit konkretu batzuetara mugatua izan dela. Eta antibiotikoen kasuan berdina gertatzen da. Kasu konkretuaren batean, adiez, animalia batek behar badu infekzio batengatik antibiotiko bat hartzea, ematen zaio, eta behin denbora bat pasata, animalia hortatik lortzen dugun elikagaia, izan diteke haragia, edo esnia, edo dena delakoa, lor dezake bio edo eko etiketa. Eta orduan, hau ikusita, pentsa dezakegu, pentsa genezake, zigilu honek, esate digula, baldin badu elikagai hori osasungarriagoa da, eta ez badu, ez da osasungarria. Inundik inoa. Ez dute osasunarekin zerikusirik. Hau da, kasu honetan, kontuan hartzen dena da baldintza hauek betetzen direla edo ez, baina horrek ez du esan nahi elikagai ona denik, ez? Adibidez, badaude patata frijitu ekologikoak. Zakit ikusi dituzuen, baina badaude. Orduan, esango zenukete patata frijitu batzuk nahiz eta ekologikoak izan edo biozigilu bat izateak, benetan nahi duela esan elikagai osasungarri badala. Dieta orekatu bat jarraitu alizateko horrelako elikagai bat hartu behar degunik. Ez ezta? Bale.
Urrengoa, elikagai kilometro zero Baserria, edo Eusko Label, baita ere, Eroskin eta horrelako supermerkatutan ikuste ditugula. Sonatzen dizkizu horrelako etiketak? Bai, ez? Bale, eta norbaitek esango zuen ze bururatzen zaion esan nahi duela? Hori da, kontsumitzailearen gandik, gertu ekoiztu izan dela elikagai hori, ez? Hau da, berez, kilometro zero terminoa lege hutsune bada. Hau da, Europar Batasunak, edo, bueno, Espainiak ez daka araudi bat arautzeko kilometro zero terminoa erabiltzea edo ez esaten duena. Eta orokorrean, guk dakiguna da kilometro zero elikagai horiek, ekoizpen hori kontsumitzailearen gandik gertu egiten dela, edo baita ere bitartekari gutxien bidez eman dela ekoizpena, ez? Azken finean horrelako elikagaien kontsumoa edo egiten da ingurumen inpaktua murrizteko eta baita ere bertako ekonomia bultzatzeko, ez? Hau da, guk hor sartzen dugun dirua nekazariaren gana edo abeltzainaren gana kantitatea handiagoan iriz dadin, ez? Baina, berdina, ez dute osasunarekin zerikusirik. Hau da, garraio hori, elikagai horren garraioa modu normal batean edo modu egoki batean eman bada, ez du zertan horren propietateak aldatu behar. Beraz, elikagai honen gainean dagoen, nola esango nuke, propietateak edo elikagaiaren araberakoak izango dira. Hau da, ez du zerikusirik, gertu edo urrun ekoitzi izan den elikagai hori. Bale, eta hurrengoa, elikagai naturalak. Hau agian pixka zailagoa. Elikagai naturala zer den? Iruditzen zaizue? Agian horrelakoik esango zenukete ez. Osagai naturala, ez duela kimikorik, ez duela inungo gehigarririk, kontserbatzailerik ez, ere ezta. Hau da, horrelako zea bat, horrelako argazkitxo bat edo izango zuen, eta ona, segurua, osasungarriagoa dela pentsa genezake, ez? Bale, zer da egia guztionetan? Hau esateko, askotan, kontuan izaten degula, elikagai horren jatorria, hau da, naturala edo artifiziala den. Baina, ez dugu kontuan hartzen, benetan, osasungarria den, ez? Adibidez, askotan, guk elikagai bat hartzen dugunean, pentsatzen dugu izen oso luzeak ditunez, osagai zerrendan, edo baldin baditu bezalako antioxidatzaileak eta hola, ez txarra danik. Azkenen gaude gizarte baten pixkat kimiofobia edo duena. Kimika hitzak pixkat beldurre mateigu, ez? Eta hortatik aldendu nahi dugu. Eta inondik inora, antioxidatzaile kontserbatzaile edo gehigarri asko naturala dira. Adibidez, elikagai asko kontserbatzeko edo, azido zitrikoa sartzen da adibidez naturala dena, eta horren helburua bakarrikan elikagai hori kontserbatza eta bere iraupena luzatzea dela, ez? Orduan, hori esker, oaintxe bertan elikagai seguruagoak ditugu, eta baita ere, denbora luzez kontserbatzen direnak. Bale, aldiz, baita ere, badaude elikagai naturalak dianak, eta berez, gure osasunerako osatxarrak dian horiek. Adibidez, oso toksikoa dian sustantzia natural batzuk, toksina botulinikoa duten adibidez, kontserbetan batzutan, egoera txarretan badaude, horrelako mikroorganismoak egon daitezkela, ez? Benetan gure osasunerako eta elikagai segurtasunerako oso txarrak dianak. Gero baita ere, adibidez, ez dakit noizuen ikusi izan dezuen, patatetan agertzen dela kolore berdexka duen hori, mikroorganismo hori, solanina deitzen diogu, eta hori baita ere oso toksikoa da. Eta patata naturala da, baina horrelako gauzak jaten baditugu, jaidak honekin, ez? Gero,
Adibidez, hemen jarri dizuet, elikagai natural bat izan daitekeen adibide bat, ez? Osagai artifizialik gabeko elikagai prozesatua. Guk etiketan jartzen badegu, ikusten badegu, edo aurrean baldin badegu, ikusten dugu, esaten digula, adierazten digula, elikagai honek ez duela kontserbatzailerik, ez duela koloratzailerik, gehigarririk, ez da aroma artifizialik. Orduan, pentsa genezake, hola, hasiera baten ez, elikagai positiboa dela, ez? Elikagai osasungarria dela. Baina gero, benetan osagaien zerrenda ikusten badegu, ikusten zakegu, baita ere, baduena benetan, diala, landarekoipe finduak, landarekoipe errefinatuak, irin finduak, irin errefinatu ez dago osatuta, azukre kantitate handiak, eta baita ere, gatz kantitate handiak. Orduan, ikusten naturala dala eta ostotxoa duela, polita, ez? Ematen duela, benetan, gure osasunean, benetan eragin positibo bat izango duela, baino, inundik inoa. Hoi da, orduan, osagaien zerrendan erreparatu behar dugu, eta ezain beste, publizitate erakargarrian, ez? Esate diguna, ekologikoa naiz, biologikoa naiz, orduan, positiboa naiz. Bale, zemuz, aia interesantea izaten, edo... Bai? Bale, venga, bigarren eztabaidara pasako naiz, bale? Zukuek segundu gutxitan vitaminak galtzen dituztela. Hau segurazki askotan entzun izan duzu, ez? Bale, zer dira vitaminak? Bueno, vitaminak mikronutriente batzu dira, gure organismoan, gure zeluletan hainbat funtzio betetzen eta erregulatzen dituzten funtsezko mantenugaiak dira, ez? Eta bi talde ezberdinetan sailkatzen ditugu. Vitamina lipodisolbagarriak eta vitamina hidrodisolbagarriak. Vitamina lipodisolbagarriak hauek elikagaien zati koipetsuetan metatzen dira, eta baita ere landare batzutan, eta hidrodisolbagarriak aldiz elikagaien zati utsuetan agertzen dira. Eta horrek eragiten du vitamina hidrodisolbagarri hauek errazago oksidatzeko sentikortasuna izatea, ez? Errazago degradatu daitezkela. Orduan, segurazki entzun duzu askotan, egan azkartzukua, vitaminak galduko diala, tal, egan azkar. Zer da egia guztionetan? Bueno, ikusten zakegunez, laranjazukua da, nik uste, gure erokotasunen goiztero edan daitekeen edari batez, eta laranjazukoak daka C vitamina. C vitamina hidrodisolbagarri bada, eta baita ere C vitaminai deritzugu baita ere azido askorbikoa. Eta azido askorbiko hau, denbora pasata, hau da, pH-aren eraginez eta temperaturaren eraginez, oksidazio prozesu natural bat izan dezake. Eta pasa daiteke izatera azido dehidroaskorbikoa. Kasu honetan, molekula hortara pasa daiteke. Molekula den bi forma hauek biologikoki aktiboak dira. Eta gure gorputzean funtzio bera betetzen dute. Baina, azkeneko hau pasa daiteke urrengo forma desaktibo batera. Hau da, pH-aren eraginez azidotasun hori galdu egiten badugu edo temperatura handitzen badugu, edo, denbora pasatzen bada, azido dehidroaskorbiko hori pasa daiteke forma desaktibo batera. Eta orduan, benetan molekula horrek galduko luke, benetan C vitaminaren daukan funtzio hori, ez? Ai, esan detela barkatu. Ja, ikusi ez, ez. Bueno, haintxe zan galdera. Zenbat uste duzue, benetan... C vitamina laranjazuko baten alduela aguantatu degradatu gabe, oksidatu gabe. Venga, esango dizuet. 12 orduz. Ozkaioan ikusi izan da, hainbat esperimentukin, 12 orduz egon daitekela egonkor, C vitamina hori, egon daitekela egonkor ozkaioan. Zer gertatzen da adibidez, supermerkatutan erosten ditugun zuku artifizial horietan? Hauek ontziratuta daude atmosfera babesle batian, orduan, irekitzen ez egun bitartean, C vitaminaren kontzentrazioa egonkor mantentzen da hor barruan. Eta behin irekitzen dugula, vitamina horren kontzentrazioa, zuku normal baten oksidazio prozesu bera izango du. Orduan,
Zer esan dezakeguna? Vitaminak ez diala desagertzen, eraldatu egiten diala, oksidatu egiten direla, eta orduan beti komenigarria da, beti zukua izatea oztua, eta zukutzen degunean laraia, alik eta lasterren edaten. Baina, bueno, 5 minutu gora edo bera, ez du egingo vitamina horiek altzea, ez? Urrengoa, baita ere, C vitaminakin pixkat zerikusia duen hori. Gaixo gaudenean C vitamina hartu behar dugu. Edo, neguan laraina jan behar ditugu ez gaixotzeko. Hau, ziur nago entzun dezuela noiz behin, ez? Bai ez, izan ere, farmazia edo olakotara baldin bagoaz, jakin badakigu nutrazeutiko salduenetariko bat dara C vitamina duen multivitaminiko hau. Eta orduan horrek agian iten digu pentsatzea benetan baduela zerikusirik, ez? Inondik inoa barkatu. Oain badakigu, evidentzia zientifikoak esaten diguna da, ez dagoela C vitaminaren kontsumoa virusekiko sentikortasunarekin lotzen duen evidentziarik. Hau da, ez daka zerikusirik C vitaminaren kontsumoa hartzeak, ez neguan, ez udan, ez edozein momentuan, eta horrek lagunduko digula ez gaixotzen, hotzeria ez hartzen, eta bar. Bai, ikusi izan da, hainbat esperimentutan ikusi izan da, C vitaminaren dosi oso handiek, hotzeriaren iraupena eta sintomatologia murriztu ezakela. Hau da, behin gaixo gaudela, behin hotzeria dakagula, C vitaminaren dosi oso altuek hartzen baldin baditugu, bai horren iraupena eta sintomak aldiala nolabait murriztu. Gauza da, kontuan hartu behar deula, dosiak diala 1 eta 5 gramo vitamina C artekoa, egunean, eta C vitaminaren gomendio dietetikoa, oaintxe bertan dagoela, 75 miligramo C vitaminana egunean. Orduan, dosia da, altu xamarra, ez? Eta gainera, ikusi izan da, C vitaminaren dosi oso altuek, baita ere, trastorno gastrointestinalak eragin ditzakela. Orduan, bakoitzak pentsa ezala nahi duna, nik ez dakit zen edagoeten gaixo gotea, katarro bat izatea, edo kriston pirrilera izatea. Bueno, zuek erabaki ez. Bale, eta, oain, nutrizio piramideak inaziko geha. Honek baduela mamia. Ikusi izan dezue nutrizio piramide berri hau? Nun baiten? Bale. Bueno, Ameriketako Estatu Batuak argitaratu berri du piramide hau, argitaratu du gida dietetiko bat, eta honekin batera, irudi hau, ez? Eta, azken finen, gida dietetikoetako piramideek hezkuntza tresna bisual bat dira, eta horiek erabiltzen dira azken finen biztanleriari gomendio dietetikoak emateko, ez? Ez dira marrazki hutsak, azkenen biztanleria osoari gomendio dietetikoak nutrizio gomendio konplexuak modu ulergarri batean transmititzeko edo balio dute. Segurazki, askotan ikusi izan dezue, Espainian urtez erabilizan den piramide nutrizional tradizionala, ez? Orokorren, hemen oinarrian duguna zerealak, ez? Karbohidrato konplexuak dituzten elikagai horiek, eta goian, noiz behinka janbar ditugun elikagai horiekin, ez? Edo, baitare, azken aldian, markatu. Jarbareko platera, edo agian, edo platero osasungarria, entzun da igual izan dezue. Osakidetzak izan ere, erabiltzen du platera hau. Bale. Eta, hau ikusita, ze ustezue modu normal batean dagoa eginda, bere diseinua normala dala, ondo dagoela bere diseinua.
Bale, ez da oso argia, txarto, entzun dut hortik. Bale, ze elikagai ikusten duzu hola bastante potente ikusten dara hor. Aragia ez, okela. Bale, piramide hau, piramide Amerikar hau, oso kontrovertidoa izan da. Polemika asko sortu izan da, batez ere, piramide tradizional baten diseinua aldatzen duelako, eta baita ere, biztanleria osoari ematen zaion nutrizio mezua, edo, pixkat, eztabaidatxoa izan darako. Eztabaidak 3 ardatz nagusi ditu, eta, jungo gea pixkanaka ikusten, bale? Lehenengoa da komunikazioa, piramide honek ematen duen mezua. Osasun langile askok definitu izan dute piramide hau, nahasia eta ez oso intuitibo bezala. Guk pentsatzen badin badegu, piramide nutrizional tradizionalean, hor dakagula, ez dira oso antzekoak, ez? Hau da, hemen ikusten duguna, adibidez, hemen zerealak, karbohidrato konplexuak ematen dizkiguten horiek oinarrian daude, hau da, horrek adierazten digu, elikagai hauek direla, egunero hartu behar ditugun elikagai batzuk, ez? Eta gorago joan enean, gailurrera iristen, juten geha elikagai batzutera, zeinak noizbehinka jan behar ditugun horiek, ez? Aldiz, honea baldin bagoaz, zerealak nun daude? Piramidearen gailurrean, ez? Esango ezakit, eta pixketa raroa. Nik, hola ikusita, ikusten dut daola banatuta 3 elikagai multzotan, ez? Alde batitik dakagu, elikagai proteikoak, esnekiak eta gantz osasungarriak, gero adierazten dizu ez, zergatik komatxoen artean esaten duten. Eta, gero, eskubian dakagu barazkiak eta frituak, eta hemen behien, elikagai integralak, ez? Zerealak, ale osoko elikagaiak. Ondo, beraz, piramidearen ideia antzekoa hontan aplikatuz, esan dezakegu, oilaskoa, araigorria, brokolia eta zenarioak, egunero alditugula jan, ez? Egunero eta eozen momentun, zakit edo 4 edo 5 aldiz egunean, ez? Hemengo piramidean gertatzen den modu berean. Edo, zer iritzen zuela pixka eta raro, adibidez hemen, mahatxak eta gurina. Bilak daude como albuan, ez? Orduan, nik hau ikusita ulertzen dudana, ateratzen dudan interpretazioa da, bi elikagai horiek modu berean alditu da jan. Hau da, bi elikagai horien kontsumoa berbera izan daitekela. Eta zuek ustezue mahatxak eta gurina, horien kontsumoa berdin izan marko dela? Dieta orekatu bat izateko, dieta osasungarri bat izateko? Ez. Ez da oso aproposa. Izan ere, esan dute, hierarkiarik gabeko piramide badala, hau da, ez digula adierazten ze maiztasunarekin jan behar ditugun elikagai horiek. Ez dakigu zereal hauek egunero edo noizbehinka jan behar ditugun, vegetalekin berdina, eta bar. Emango diot pixka denbora. Oain, konparatuko dugu plater osasungarriarekin. Lehenago, itzen dugu Harvardeko plater honekin. Hau da, 2011an, Harvardeko osasun publikoko ikertzaile batzuk argitaratu zuten gida bizuala, eta gida bizual hontan adierazten da nolabait ze dieta orekatu bat
jarraitu ahal izateko, zeintzu dira, hartu behar ditugun elikagaien proportzioak, batez ere, ez? Lehentasuna ematen zaio batez ere, vegetalei ez, barazkei eta frutei, hemen ezkerraldean, plateraren erdia, honek adierazten digu otordu bakoitzean zein dan elikagai horien, talde bakoitzan proportzioa bezala, ez? Orduan, plateraren erdia osatuta egon barko zen, frutaz eta barazkiez. Gero, plateraren laurden bat egon beharko zen, ale osoko elikagaiez osatua, pasta, arroza, olakoak. Eta beste laurdena, dago betia proteina osasungarriaz, ez? Hemen sartzen dira arraina, sartzen dira lekaleak, baitare, sartzen dira oilaskoa, untxia, fruitu lehorrak, baitare. Bueno, plater honekin baitare adierazten dute, sartzen dute ura gure, nola da, edan beharreko edari bezala, baita ere esaten dute, erabili behar dugun koipea beti lehenetxi behar dugula oliba, eta baita ere sustatzen dute, egunero fizikoki aktibo mantendu behar garela, ez? Bale, ze uste zue, hau agian pixkat bestia baino intuitiboagoa iruditzen zaizue, ez da? Bai ez, bestean adibidez, lekaleak oso gutxik uste, hemen barrun batzu daude, baino bastante kantitate pobre batean. Bueno, joango gara hau pixat ezaltzen. Bale. Bigarren polemika, ematen dian gomendioak, hau da, elikagai batzuk edo besteak, piramide hontan, ipintzearen arrazoia, ez? Ze irizpide, ze bibliografia erabili izan den, ze evidentzia zientifikoa erabili izan den, aukeratzeko, elikagaien, aukeraketa hoi egiteko. Bale. Gidarekin batera, badago testua eta baita ere irudia, ez? Eta orduan, joango gara pixat, zeharkatzen bi horien artean. Bale, esaten digute, ezkerraldeko alde honetan daudela elikagai proteikoak, esnekiak eta healthy fats, eta gantz osasungarriak. Baina ikusten duguna hemen da, bai alabai lehenetxi egiten direla animalia jatorriko elikagai proteikoak, ez? Ikusten dugu, oilaskoa, arraina, aragixatua, gazta, zelako okelpuxka, ez? Hor, aragi gorria bastante, kantitate handian jartzen, ez? Eta testuan baita ere, testuak adierazten digu baita ere, lehenetxi behar ditugula animalia jatorriko elikagai proteikoak, eta baita ere, bigarren maila batean bezala, landare jatorriko elikagai horiek, baita ere aldia lajan. Adibidez, jartzen du hemen, lekaleak, fruitu lehorrak, soja, eta baina, bigarren modu batean, ez? Hau, harritzekoa da, zeren, nazioarteko erakundek ematen duten ohartarazpenak, ematen dituzten gomendioak, oso kontrakoa dira. Guk jakin badakigu, haragi gorriaren kontsumoa eta maiz kontsumitzeak lotuta dagoela nolabait gaixotasun kardiobaskularrak, obesitatea eta baita ere diabetesaren garatzeko arrisku handiago batekin, ez? Orduan, harritzekoa da horrelako mezu bat ematia, kontuan izan da, nazioarteko erakundek esaten digutena, ez? Haragi gorriari buruz. Gero baita ere, hoi komentatu duguna, ez? Lekale bastante gutxi agertzen dira, hemen barrun batzuk agertzen dira, baina inundik inoa, esaten digu, benetan, landare jatorriko elikagaietan, baita ere, hor dagoen proteina, osasungarria dela, ez? Osasungarria eta baita ere, jasangarriagoa.
Baina, bueno, zer gehiago, baita ere, ematen duten proteina kantitatearen gomendioa, osasun langile askoren aburuz, pixkat, bueno, altuagoak dira, ez? Zeren esaten dute, kilogramo pixu bakoitzeko pertsonana, 1,2 eta 1,6 gramoko artekoa izan behar da, proteinana. Eta askotan, Europan adibidez ematen den gomendia, 0,8koa da, eta, kirolarien kasuan, edo erresistentzia handia duten kirolarien artean, 1,2 gramo izatera iriz daiteke. Orduan, egia da, kontuan izan da, ze mezua bialtzen duten haragiaren kontura, zer ikusia duela, ez? Baina, gainera kontuan izan da, oaintxe badakigula orokorrean jendiak duen proteinen kontsumoa behar dena edo gomendioetan ematen dena baino asko altuagoa dela. Bale, beste aldea, elikagai integrala dira. Hau da, ikusten dezuen ez hemen, oso modu txiki batean adierazten dira, ez dute protagonismo asko, eta baita ere, hoien gomendioa edo ematen dela, 2 eta 4 anokoa da egunean. Kontuan izan da, Europan ematen dian barrazioen gomendiak edo, karbohidrato komplexuak ematen dituzten elikagai horien gomendioa, egunean 6 raziokoa izatera, iristera izan daiteke. Zer gehiago, hori, kontuan izan da, piramide nutrizional tradizionalak esaten diguna, egunero jamar ditugula, hau baita ere izan da, puntu eztabaidatsu bat. Hurrengoa, hau ez da dana txarra izango. Bai egia da, esaten dutela, elikagai naturala kontsumitu behar ditugula, ez? Esaten digu, mugatu behar ditugula, elikagai ultraprozesatuak, azukre findu askoz osatuta dauden elikagaiak, eta karbohidrato errefinatuekin baita ere daudenak. Baina ez digu adierazten zer dan elikagai prozesatu bat, ez? Adibidez, hau ikusita, zuek esango zenukete elikagai prozesatu bat dela? Izan bada, ez? Nolabaiteko prozesamendu bat badu, baina honek ez du esan nahi horrelako elikagai batzuk jateak ez diala osasungarriak gure osasunerako, ez? Iguala berdina gertatzen da baita ere, izoztuta dauden barazkiekin, ez? Jakin badakigu ez dagoela inongo arazorik, orokorrean baita ere oso lagungarria diala ez galtzeko hainbeste elikagaiak, horrelakoak baldin baditugu etxean, askotan hoien erabilera asko hobea da, eta ez dugu hainbesteko elikagaiak botatzen, izoztuta baldin baditugu, eta badakigu hauek mantentzen dituztela nutrienteak, vitaminak eta mineralak, bai mantentzen dituztela, ez da ultraizozketaren ondorioz, funtsezko mantenu gai horiek mantenduak daudela hor. Zer gehiago, edo horrelako prozesatu batzuk, bakarrikan diala, murtxikatu egin dian elikagai batzuk, humusa edo aguakatea, eta horiek adibidez, bai badutela agian, antioxidatzaileak eta horien iraupena luzatzeko. Baina, hauek izan daitezke prozesatu batzuk, baina, prozesatu hobiak, ez? Eta askotan, horrelako mezuak bidaltzea, esatia, ez, erreala den hori jan behar dugu, prozesatua dana, txarra da. Askotan, ez bagea pixkat kontu zibiltzen, hor gaitezke pixkat gezur horretan, ez? Bale. Zer gehiago, gantzak, gantz osasungarriak. Esaten dute, bai sukaldatzeko, bai jateko, hartu behar ditugula oliba, eta baita ere, other options, beste aukera batzuk diala, gurina eta txekor zebo de baka edo. Bale,
Ustezue benetan gantz guzti hauek eragin bera dutela gure osasunean? Ebidentzia zientifikoak esaten diguna da, oliba olioaren kontsumoa da badagola erlazionatuta, azkenen gaixotasun kardiobaskularren efektu protektibo batean, efektu babesle batekin, baita ere efektu antioxidatzailea duela eta gaixotasun metaboliko askoren baita ere babes efektu batekin, erlazionatuta dagoela. Aldiz, sebo edo gurinaren kontsumoa, nun gantzasen kantitatea bastante handiagoa da. Hau dago guztiz lotua, gaixotasun kardiobaskularrak izateko arrisku handiagoarekin, eta baita ere obesitatearen garapenarekin. Hau baita ere oso polemikoa izan da. Azkenen, behaiek gida honetan, bidali duten alkoholaren inguruan, bidali duten mezua, hainbat erakundeen aburuz, ez da oso sendoa, ez? Pixkat, ambigua da. Berez, gidan agertzen dena da, edare alkoholikoak mugatu. Edo baita ere, alkohol gutxiago kontsumitu, osasun hobea lortzeko. Gutxiago kontsumitu. Hau da, nik egunean 10 litro ardo edaten badut, 2 litro gutxiago edaten baditut, 8 litro ardo egunean hartzen baditut, segurazki, ez dakit, nire osasuna, gukara jungo da ez, osasun hobian egon gona ez. Baina, agian hori ez da, eman beharreko mezu bat. Zer da, jakin badakigu, ebidentzia zientifikoak esaten digu, ez dagoela alkohol maila segururik, eta baita ere, alkoholaren ohiko kontsumoa, dosi txikietan bada ere, minbizia eta gaixotasun kardiobaskularren garapenarekin lotzen dela. Eta azkeneko puntua, azken puntu polemikoa, interes politikoa da. Hau da, txiki disclaimer, nik ezakat inungo interesik, inungo helbururik, publizitate ona edo txarra iteko hemengo gida dietetiko edo piramidea. Nik komunitate zientifikoak esaten duena edo kritiketzen duena besterik ez dut hemen egiten eta azaltzen. Hoi jakin da, ikusi izan da piramide hau interes gatazkaz beteta dagoela, ez? Azkenen, elikagai industria konkretu batzuei mesede egin liezaieketen elikagai batzuen sustapen garrantzitsua egiten da, ez? Batez ere, haragi eta esnekien industria batzuei. Izan ere, ikusi izan da, horrelako gida bat egiteko erabili izan den bibliografia horien egileak nolabaiteko interes gatazkak dituztela horrelako industriekin, ez? Haragi industriakin eta esnekin industriakin. Hau, ez da harritzekoa. Azken finen, horrelako gidak, osasun sailak, Ameriketako Estatu Batuetako osasun sailak egiten du, baina baita ere nekazaritza sailak parte hartzen du hortan, ez? Eta horren helburua, azken finen, nekazaritza eta elikagaien industria bultzatzea da. Orduan, azkenen, bai pentsatu egiten da, azkenen, bidaltzen duten mezua eta bidaltzen duten gomendioak edo, interes ekonomiko batzuen eraginpean dagola, benetan, ebidentzia zientifikoak esaten duena kontuan izan da baino, ez? Bale. Hau izan da dana, onaino nire txapa, egia da nire ikerketa taldean baitugula, nire lankideak baituzte biliburu baitaren azaltzen dian horrelako beste mito, hau interesgarriak iruditu bazaizkizue, horrelako liburutan badaude sinesmen hoiei buruz hitz egiten duten, asko. Eta mi esker etortzeagatik. Iso. Hori. Orain hemen hau zein zalantza sordakizuela, pues. Eskerrik asko, Iker, eta badaukagu tarte bat.
echar un poco de agua. Nik badaukat zalantza bat eta patataren izan. Biturtu ginez. Patata frijituna, ekologikoak. Berdean. Solanina. Hori eguzkia jotzen dionean, nola da? Bai, berez eguzkia ematen duenean, hoi agertzeko arriskua edo handitu egiten da. Eta, bueno, depende nola dagoen, gutxi agertzen bada, supuestamente hoi kenduta edo zati handi bat kenduta eta frigituz gero, ez lehoke bainungo arrisku mikrobiologikorik izango, baina, ez bada, nik hau ja dakidala, zer berde ikusten badut patata batean, bota egiten dut bazpare. Bai, baina, bueno, pixkat, hoi izateko konstiente, azkenen, natural den hori edo askotan, pentsatzen dugu, pestizida, insektizida eta olakoak erabiltzagatik, elikagaia, ez dela oso osasungarria edo, eta, jakin badakigu, elikagaien segurtasuna hor dagola, eta hoiei esker, pestizida eta olakoi esker, elikagai segurua jaten ditugula. Hori da pixkat, biali nahi nuen mezua, ez dakit ondo ulertu izan da, edo... Zer, barkatu? Nik dakiala, horrekin inungo arazoi gabe, kentzuzu eta listo, Hori da, azken... Hori da, bai. De hecho, nire dakia, hoi zuzenean sartzen badime zu lurren eta hortikan beste patata landare bat sortzen dara. Hemen, eta geroan. Kaixo, mi esker itzaldiagatik. Gauzatzu bat, pixkat berandu sartu naiz, orduan ez dakit horretaz hitz egin duzun. Konpainia eta momentua. Berdin da zerekin, nola nahasten edo adibidez patata frijituak, aukelarekin, horrek zerikusiren bat daukan, nola konbinatzen dituzun elikagaiak, eta alde batetik momentua. Askotan esaten da adibidez. Gauez, hidratorik ez, edo hidrato gutxi, eta lakoak, asko daude, edo entzuten ditugu, baina ez dakite noraino egiazkoa izango diren. Kontuan hartzekoa, egia da askotan, zentraliten gehala, nahi askotan adiez galdetu izan diate, zergatik, fruta lehengo edo, jan baino leheno edo ondoren. Eta askotan, depende zein zure helburua jatiena, agian interesatzen zaizu hori, adibidez, frutaren kasuan esate dizut. Egia frutak dauka fibra eta horrek eragiten duela, azetasun maila altuago batera iriste gehala lehenago. Hau da, agian fruta jaten badegu, otordu normal batean hartzen ditugun elikagaiak hartu baino lehenago, agian aseak sentitzea, eta beranduago jan behar dugun hori, agian kantitate txikiagoan jaten dugu. Eta nire helburua baldin bada dieta hipokaloriko bat izatea, oda argaltzea edo, agian interesgarria izango litzateke ez. Gero, bestearekin, esaten duzula, ez dakit, elikagai hau edo bestea, horretaz aparte, beste helbururik ez baldin badut, bai oso interesgarria da, adibidez, kontuan izatea, ze mikronutrienten xurgapena eragiten duten bi elikagai horien batuketa. Azaltzen nahi zarkatu. Adibidez, dilistak badute burdina. Eta badakigu, burdin ez hori, burdin hori ez dela berdin xurgatzen, gure organismoak ez duela berdin asimilatzen, hainbat konposatuak baldin badaude hor. Konposatu horiek, adibidez, daude fitatoak eta taninoak. Kafean dauden konposatu batzuk. Orduan, guk hori jakinda, baldin nago egoera batean nun, burdina ez daukadan, egoera oso altu batean, bai, agian interesantia da, kafea ez hartzea, dilista horiek jan eta gero, ez? Edo adibidez,
kafeak duen konposatu hori bai oztopatzen du burdin horren xurgapena, baino aldiz, laranja bat jaten badut postre moduan, ez? Laranjak duen vitamina C horrek bai laguntzen du burdin hori nolabait gehiago xurgatzen, ez? Orduan, modu horretan bai interesgarria izango litzateke, elikagai bat edo bestia hartzea. Edo, esango dizut beste aukera bat, adibidez, etxe askotan egiten dena, ez? Markatu. Arroza eta lekaleak batzea. Arroza barrunekin edo arroza dilistekin. Azkenen, guk baitugu proteinak daude aminoazidoz osatuta, ez? Kate bat izango balitz, kate horren bolita batzuk ezara. Eta badaude batzuk guk alditugunak sintetizatu eta beste batzuk dietaren bidez hartu behar ditugunak. Orduan, hoiei deitze zaio aminoazido esentzialak, dietaren bidez hartu behar ditugunak. Elikagai guztiek ez dituzte aminoazido esentzial guzti horiek, edo baldin baituzte agian ez daude kantitate nahikoan, ez? Guk behar ditugun kantitate nahiko horretan. Eta elikagai horien batuketa egiterakoan, agian arrozari falta zaion aminoazido esentzial hori lor dezakegu babarrunetan. Eta babarrunak faltan duten aminoazido esentzial hori arroza dute. Orduan, horrelako nasketak iterakoan, interesgarria da zentzu horretan, azkenen otordu horretan jaten dugun hori, edo proteina horren profil biologikoa, balore goreneko proteina bat izatea, ez? Jaten dugun proteina, kalitate honekoa izango da, azken finean. Porque bati falta zaion aminoazido, besteak ematen dio. Orduan, zentzu horretan, interesantea izango litzateke. Antes de pasar a la siguiente pregunta, nos ha comentado Iker que si alguien tiene intención o quiere realizar la pregunta en castellano, que también está dispuesto a contestar. Arrastion, eskerrik asko, Iker. Nire berandu etorri naiz eta agian galdu ditut zenbait puntu, ez da orduan, oso askar. Ze iritzi daukazu bi produktu horietaz, estia eta polena. Estia eta polena. Polena edulkoratzaile moduan, gozotzaile moduan esatezu, endulzante moduan edo? Granu edo ale bezala, ez da? Prestatzen ditut hemen, hau da azkenen galdera oso tipiko bat, eta baitut hemen diapositiba batzuk zuri erantzuteko. Me viene genial. Askotan igual galdetzen diaterako, azukre txurilla edo azukre beltza, ez? Azukar moreno hori. Bien artean, azukre guzti hauek, gauza bera dira, azken finen, batzuk remolatxa azukareratik edo lor dezakegu, eta bestea azukre kainaberatik, ez? Eta egiteko prozesua gutxi gora bera antzekoa da. Batzuk dutela, azukre beltza errefinamendu hortan sortzen da, azukre hori badago zati bat ez dena nolabait kristalizatu ez da kristalizatzen, geritzen da karamelizatuta bezala, eta orduan gukoi kentzen dugunean azukre txuria dakau. Eta uzten dugunean, azukre beltza. Eta horri deitzen diogu melaza. Eta hor daude, hainbat mineral eta vitamina etolakoak. Eta askotan, konfunditu iten da, pentsatzen dugu, melaza hori positiboa da, eta askotan pentsatzen dugu, azukre beltza jatiak, interesgarria izan daitekela, nutrizio ikuspuntu batetik ikusita, ez? Baina, inundik inoa, ez? Hor daude mikronutrienteak, ez dira interesanteak, zeren, azukre honek, ekartzen digun hori, ez da positiboa, ez? Eragin negatibo gehiago daude, mikronutriente horiek efektu positiboak ematen digutena baino. Eta ez diakin
antzeko zehose gertatzen da. Eztia batez ere dago osatua. Uraz, fruktosaz, glukosa, sakarosa, eta gero baita ere badaude vitamina, mineral eta antioxidatzaile batzuk. Eta horrexegatik, askotan pentsatu egiten dugu, eztia, ahalmen gozotzailea edo duen zehose erabili behar badut, behintzat eztia erabiliko dut, ez? Eta egia da, hor dauden azukreak, azukre sinplea diala, Osasun Munduko erakundeak esaten digu neurriz hartu behar dugun elikagai bat dela, eta hor dauden azukre beltzarkin gertatzen den bezala, ez? Hor dauden vitamina edo mineralak, hoien efektu positiboa, azkenen dago, konpentsauta bezala, edo hor dauden azukreek eragiten dutena, egiten duten azken finean da, tapatzea bezala, hor dauden vitamina eta mineralen efektua. Hau da, zuk benetan vitaminak eta mineralak edo konposatu antioxidatzaileak nahi baldin badituzu eta benetan zure dietan sartu nahi baldin badituzu mikronutriente horiek, fruta eta barazkietara joan beharko duzu. Ez diara. Izan ere, askotan pentsatu egiten dugu eztia gozotzaile osasungarriago bat dela, eta askotan ezti gehiago botatzen dugu, ez? Bota beharko genukeen azukre txuriarekin konparatuta, ez? Agian, gehiago, esatet, hau positiboa da, venga, ezti gehiago botako jogurrai. Eta hori, ikusten dezuenez, kaloria ekarpenei dagokionez, goiarakada bat azukre normala, 40 kilokaloria ekartzen ditu, eta eztianena 36. Osa eztia oso ezberdinak, ez? Ez dago ezberdintasun askorik bi gozotzaile hauen artean. Orduan, hau zen beste mito bat, eta ez, azukre txuria beltza edo eztia hartzen badugu, neurriz egin beharko dugu, ez? Jakinda azukre sinpleak kantitate handiak dituztera. A ber, ustak egin dago hemen. Munduko Osasun Erakundeak esaten digu, azukre aske hoien kantitatea hartu behar dugun egunean, gehienez 25 gramokoa izan beharko dela, eta 25 gramo hori kontuan izan da, kafetan ematen diguten hortan, 9-10 gramo edo izaten diala, eta egun osoan zehar hartu beharreko azukre sinplak kontuan hartu behar ditugula. Ez dakite erantzun dizudan ondo. Esanet, ez dira erabiltza, oberena izango litzateke, ez izatea inungo beharrik gozotzeko berez elikagaiak, ez? Zeren elikagaiek badute bere zaporea, eta berez ez genuke zertan gozotu beharko. Gozotu beharrezkeo, nahiago dezula eztia erabili bestia baino? Zuri gehiago gustatzen bazaizu, ondo. Baina ez egin pentsatzen vitamina edo mineral horiek onak direla, hor dauden konposatu horiek eragin positibo bat izango dutela zure osasunean. Maiko azukrea eta elikagaietan dagoena ez azukre bera. Urrengo batera pasako, diapositiba daude pixkatola, birziklatu egin ditut, umekin egiten dugun tailertxo batekin, da pixkat jakiteko, askotan azukre hitza oso orokorra dela, ez? Eta askotan esaten duela, ez, azukreak mugatu behar ditugu, baina azukre horiek ez dira berdinak. Azukre ontzian dugun azukre txuri hori, edo igualtzait, edo panela, edo eztia, edo hori, hau da, guk gehitzen dugun azukre hori, eta elikagaietan modu naturalean dauden horiek, ez? Hau da, frutan dagoen fruktosa edo esnekietan dagoen azukrea, adibidez, gaztan dagoena jogurtan edo esnean, hor dagoen azukrea ez da benetan guri beldurra eman behar digun hori, ez?
ez da guk esaten dugunean, 25 gramo maksimo gehienez jan behar dugula, hauek ez daude hortan konputatzen. Orduan lasa egon, zeren azkenen, elikagai horietan dagoen azukre kantitatea ez da oso altua. Eta baldin badago, adibidez, frutan, urarekin eta zuntzarekin eta hainbat konposatuarekin dago, zeinetan, ez diogu zertan horrelako beldurra izan behar, ateratzen badugu, elikagai ultraprozesatuak baduten horrekin alderatuta. Hoi izan pixkat azalpentsoa emateko. Izanen batzue, jarraituko dut, zeren, hola ikusteztak ez du baita ere? Bale. Nola jakin dezakegu azukre hori positiboa o negatiboa dan? Etiketa begiratzen, ez? Nutrizio informazioa, lehengo ikusten hemen hidratos de carbono, de los cuales azúcares ikustea 100 gramoko zenbat gramo azukre dauden, eta importanteena da, batez ere, osagaien zerrendan. Ikustea, zeren askotan, hauek, elikagaiek egiten dituzten horiek, badakite guk azukrea ikusten badegu, zuzenean azukrea, agian ez dugula elikagai hori erosiko, ez? Baina, beste izen batekin azaltzen baldin badegu, kasu honetan, azukrea deitzeko modu asko daude. Azukrea asko daude, askotan, pentsatu dezakeguna ez diala azukrea, baina badia jarabe o sirope de glucosa, agave o sirope de agave, jugo de caña, miel de caña, caramelo, almíbar, dextrosa, melaza, glucosa, guzti horiek gehitutako azukrea dira. Eta hoien kontsumoa hainbat gaixotasunen garatzeko arriskuarekin erlazionatuta daude. Orduan, bueno. Eta baita ere, kontuan izan behar da, osagaien zerrendan ikusten badugu, geroz eta lehenago agertzen bada osagai hori, orduan eta kantitate handiagoan egongo dela, ez? Hauzo polita. Adibidea, eta elikagai honetan, lehenengoan dakau, kakao, urra eta gero azukrea. Eta bigarren elikagaian dakagu azukre, kakao edo urra. Zein ustez du izango dela osasungarriagoa, ezkerrekoa edo eskubikoa? Ezkerrekoa, ez? Ondo. Ez dira gauza bera. Ez, osagaien zerrenda garrantzitsua da. Bueno, eskerrik asko, eta kontuz zer afaltzen dugu, da zer. eskerrik asko.